Lehenengo zatia izango da, abestiak izango dira, abesti italiar bat, hiru abesti alemaniar, beste hiru frantsesa eta euskalduna. Eta bigarren zatia izango da hiru aria operana eta hiru romantza zarzuelarena. No, lehenengo kontzertua eman genuen 2006-en, hemen bertan, 2006 izan ez da, 2006-en, eta beste bat ingenune bai zizurkilean, eta gero guain arte bain deu paroi txiki bat edo, zenik honez superiorra ikasten kantuko superiorra Iruñean, eta orduan, klaro, entzaiatzeko aukera gutxita egin nuen, dagoen berrizia hemen nagoela, aukera poli bat ikusti berriz. Bueno, harremana ez tegu inoiz moztu, baina, klaro, entzaiatzeko denbora behar da, eta ordu sartu behar dira, eta orduan, ba, horretik pentsatu berriz zitea orten. Ba, guretzako beste pauso bat da, ez? Uatzan hasiera. Eta guain nik uste dela jarraipena, ez? Nik uste eta bilok asko lagundu deula urte hauetan. Eta, bueno, ba, gaurkoa ba, ikusikoa beste jarraipen badala. Beste pauso batzuk eman ditugula. Evoluzio bat edo aldaketaren bat edo eduki duzue? Bai, nik uste bai, ez biak asko, bueno, guandikan ikasten segi behar dugu, guandikan ez gara, ba, maila igual, ba, guandikan oso honekoak, baina, bueno, guk alde una ite dugu, eta pixkanaka jun behar dugu, eta egun ere ikasiz, eta bai, eta baitare obrak ebai dia guain, maila zia asko, ba, seriogo, potenteagoak dira. Inoiz, beti jun behar dugu formatzen, eta gauzak ikasten, eta beti irakasle baten beharra.